2011ko irailaren 21, 22 eta 23an, kukutzaren uste eta eraistea salatzeko egindako mobilizazioetan, 80 lagun inguru atxilotu zituen poliziak, horietatik 75 auzipetu egin zituzten. Gaur hauetako 2 lagunen kontrako epaiketa hasi da Bilboko lurralde auzitegian, desordena publiko eragin izana leporatzen diete eta 22 hilabeteko kartzela zigorra eskatzen dute. Auzitegiaren atarian elkarretaratzea egin du kukutzarekin elkartasun taldeak, atxilotuei babesa emon eta auzia salatzeko. Aurretik izan ditugun epaiketak ikusita, nik uste dut nahiko argi egongo dela bebai, zelan oraingoan ere poliziek gezurretan dabiltzan. Ez da gaurkoa gertaera hauen harira egiten den lehenengo epaiketa. Alemaniako 2 ikasleen aurkakoa izan zen lehena. Hau gazte bien absoluziarekin amaitu zen. Bigarrenean, 11 lagun epaitu zituzten. Horietatik 8 absolbitu egin zituzten eta beste 3ei 180 euroko isuna ezarri zieten. Ertzaintzak egun horietan erabilitako gehiegikeria azpimarratu dute kukutzarekin elkartasun taldeko kideek. Eta hori kontutan hartuta, gertaeren harira ertzain bakarra epaituko dutela salatu dute. Ertzain hau printzipioz neska bat kolpatu izan zuen Errekalden Ametxolan, neskak inolako motiburik etzion emon, eta argi geratu zen telebista askotan zelan ertzain honek neska kolpatu izan zuen, horrela inolako motiburik gabe. Bukatzeko kukutzarekin elkartasun taldeak, Errekaldeko gaztetxearen uste eta eraistearen ondorioz gertatutako protestetan ertzaintzak atxilotu eta zauritutako lagunei babesa emateko helburuarekin sortutako taldeak, elkartasun kanpaina zabaldu duela gogoratu du. Eta auziek luze joko dutena jakitun direnez, hainbat ekimen antolatuko dituztela aurreratu dute.